Quería aprovechar pues, para desearos toda la suerte, ¿no? Y por un lado, independientemente del resultado, pues hay que valorar el trabajo que se ha realizado, que está muy bien, ¿no? Da bizi, eskerrik asko, gonbidapenaren gatikan, desde luego, egin dutena, zorionak egin duzutenaren gatikan, espero dut emaitza ona lortzea, baina egin dezutena zer ikusi handia dauka etorkizunarekin eta industriarekin. Nik aipatu nahi dut ere, industria zenbat eta konplexuagoa dela, egiten ditugun produktuak, Euskadin egiten ditugun produktuak gehienak kanpora ateratzen dira, egiten dian gauzak zenbat eta konplexuagoa dira. Yo creo que esto se asimila un poco, se asemeja a lo que se van a encontrar luego en una empresa. Esto que han tenido que trabajar primero unas competencias técnicas y otras competencias, si queréis, transversales, como son el trabajo en equipo, el solucionar problemas, el tener un reto delante y buscar soluciones, ¿no? Esto es lo que se van a encontrar en el futuro y yo quería dar la enhorabuena a estos alumnos de formación profesional. Yo creo que estoy convencido, el nivel que tenemos en formación profesional es muy alto y lo vamos a demostrar. Bueno, esperientzia ona izan da, batiz bat asko ikasi dugulako. Taldien lana egin ikusi dugu baita, bastante, da, bueno, izan da urte osoko lana, da oin ikustea, hartzen duen fruitua oin ikustea azkenean, ez? Urte osoko lanakin azkenean lortu dana, eta, bueno, oin Holandago ez, Holanda dana ematea ez. Hiru irakasle egon gara hemen pixka koordinatzen, azkenean 13 pertsonako ikasle talde bat eduki dugu, eta, bueno, azkenean pixka proiektu aurrera eramateko, eurak izan diazkin entidatu ebenak, baina euren dudak eta zalantzak argitzeko, dugu gara. Bai, urtero, azkenean gure helburua, azkenean politxe izaten da, robotakon funtzionatu, txapelketan papele on bat jokatzea, baina azkenean gure helburua da, pixkat, ikasleak esan ditugun prozesu guzti horrek eta talde laneko kutsu hori zela baitera hartzi. Eta gure ustez, aurten egon die gora berak, momentu batzuetan lasaixau, gero beste momentu batzuetan zingo fetxekatzen dinean, pixkat larritasuna igartzen da jendiengan, baina eta ikasleak bere mugitu die, enpresa ezberdinetan joan die azkenean patrozinio bila, eta aurten lortu dugu, Danova Grupek munduzko diru laguntza bat, Mondragon Assemblyk, Mondragon Korporazio bai, Fagor Automatinek, eta gero Eusko Jaurlaritzako hezkuntzako saileko departamentuak. Oin du benera, gero estatu batuetara? Ojalá. Ojalá. Oso, eskerrik asko. Venga,